Kaixo, gaur azalduko dizuet Google dokumentuek dituzten aukera batzuk formatuaren inguruan. Testu moto gehiago jarri, clip art edo marrazkiak txertatu eta beste irudi batzuk, izenburuak aberaztu eta formak txertatu mapa kontzeptualak egiteko. Goazen egitera. Gure testuan gaudela, pentsa nahi dugula testu mota hau aldatu. Joaten bagara testu mota aldatzera ikusten duzue ez dauzkagula asko. Baina gehigarri baten bidez, Stencil Font izeneko gehigarri baten bidez, aterako zaizkigu testu mota ezberdinak. Hau nik instalatuta daukat, baina nahi izango bagenu eskuratu gehigarriak eta aterako zaizkigu instalatuko genuke Stencil Font. Jarriko dut martxan, aukeratuko dut testua, eta hemen ikusten duzue agertzen zaizkigula testu ezberdinak. Asko daude, bat edo zein hartuko dut, eta aldatuko zaigu testua. Oso ondo, goazen hurrengo pauso batera. Pentsa irudi bat sartu nahi dudala. Txertatu, irudiak. Hemen dauzkadan aukera dira bat ordenadoretik igotzeko, webkamaren bidez argazki bat ateratzeko, URL-aren bidez irudi baten helbidea hemen itxatxi eta txertatuko zaigu. Google argazkietan daukagun argazkiren bat txertatzeko, Google Drive-eko argazkiren bat, edo bilatun agertzen zaigu Google irudiak bilatzailean aurkitu dezazketenak. Hemen jarriko dut nik, zuhaitza jarri beharrean, arbol jarriko dut, horrela gehiago aterako zaizkit. Ateratzen zaizkit, argazki hau edanak, hemen dago edozein mota. Nik ematen badiot clip art, guztiak marrazkiak agertuko zaizkit. Aukeratuko dut bat, eta hemen dokumentuan txertatuko da. Txikiagoa egingo dut. Baina hau, testuan ni nahi dudan bezala kokatzeko, egin behar dut aukeratuta daukadala doitu testura. Eta orain, ja, jarri dezaket edozein lekutan. Pentsa, izenburua jarri nahi dudala beste kolore batzuekin eta beste forma batekin. Hau ikaslei asko gustatzen zaio. Egingo dut, txertatu Google marrazkiak, eta hemen ekintzetan daukat Word Art. Itxatxi, intro hori eman, eta agertzen zait. Hemen dauzkat letra mota batzuk, Comic Sans jarriko dut, eta aldatu dezaket bere kolorea, marraren kolorea, handitu dezaket inguruko marraren lodiera, nahi duzu bezala. Nahi izango bagenu itzal bat jarri, kopiatu eta itxatxi, eta atzean dagoenari grisa jarriko diot. Kenduko diot inguruko marra, eta orain agertzen zait itzaltxo batekin. Gorde, eta ja badaukat izenburua. Beste atal bat esan dugu mapa kontzeptualak egiteko formak sartzea. Leku berdinera joango gara, txertatu, marrazkiak, eta hemen dauzkat forma pila bat. Pentsatu nahi duela, markatu, hauxe. Klik egiten badut, natura. Letra handitu dezaket, jarri erdian, eta kuadroari ere nahi dudan kolore eman diezaioket, inguruari ere, lehen bezala. Gorde,
eta badut hemen forma. Orain gezi bat nahiko banu, berdina, txertatu, marrazkiak eta formetan daukat gezi bat. Aukeratuko dut eta honi ere kolorea aldatu dezaket. Gorde, hau nahi badut edozein lekutara mugitu, doitu testura, hau berdina, eta orain mugitu dezaket. Horrela egingo genuke mapa kontzeptual bat, nahi dugun forma eta koloreekin. Bueno, agur.